Egunon, lankideok, egunon guztio ikusentzuleok atzo urriak 23 egun bihurria izan genuen, erabat ezegonkorra, olatuak itsasoan, haizea, temperatura hankaz gora, ez da? Gauerdian temperatura beroago izan genuen, arratsaldean baino, eta gauria, sosegatu da egoera orokorra, haizea barexeago, hor da bilorasean, hego-mendebal, olatu txikiagoak eta eurialdetik, atzo goizaldean zaparrada handiak, eta gaur kostan oraindik ere tantaren botalezake, hor Lapurdi, Benafarro aldean, Gipuzkoan bat, eta gero ia egunaren ondarrean barnealdean ere hodei gehiago agertuko da, baina gainerakoen hori, goizean behelainoa, hodeiak etorriko dira, erdi mailakoak, altu xamarrak hodeiak, baina asko seguraldi esan dezagun ohikoagoa urte sasoi honetarako. Temperatura hotzenak egun sentian izan dira, ia beti gertatzen den moduan, eta barnealdean freskura galanta, bostetik abiatuta, Gasteiz, Iruña edo Lizarran, eta gero orain poliki eguzkia saiatuko da epeltzen, goietan aire samarra dago, eta beraz ez du lortuko 20 pasatzerik, lekuran batean behar bada, baina begira, maule 20, 18, 19 Euskal Herriko leku hienetan, beraz, bero kontuek aldegin dute pixka baterako. Asteburua, badator asteburua, bihartik aurrera, urriko azkena, bihar barnealdean hodei gehiago izango dugu goizean, eta euria egin lezake hor, eta gero arratsaldetik aurrera, kostapartetik euri pixka basartuko du, temperatura freskoa, batez ere Nafarroa hegoan, eta gero igandean ia, Kantauri isurialdean zaparradaska batzuk, baina temperatura desente hotzagoa, urri bukaerarako hori temperatura egokiagoa izango da.